Eta zu, Ane. Ai, Ane. Maitaleak utzi izana gutxienekoa izan zen. Okerrena izan zen, sos iturria moztu zizula. Baina begira zer diren gauzak. Azkenean, prekarietateak eta abandonuak idazteko behartzen nuen hori eman dizute. Eta zuk ere, osatu duzu zure bigarren novela. Zure belaunaldiaren ahots lirikoa zara, esan dizu editoreak, zorionak. Ane, pozik egon behar zenuke, baina ez zaude. Urtebete zaulkira kateatuta eduki zaituen horri amaiera jarri diozu eta ez nolanaiekoa gainera. Editoreari bereziki gustatu zaiola esango zenuke. Iruditu zaizu begiek diz-diz egiten ziotela. Edo beti esango die gauza bera idazle guztiei. Bere soldatan sartzen ote da begiek diz-diz egitea. Gauetan ezin duzuloak hartu. Ez bakarrik ez duzulako inorra aldamenean, ez bakarrik ez daukazulako norekin garagardo bat hartu, besteak beste azken urtebetean telefono deia itzuli ere egin ez diezun lagunek deitzera ausartzen ez zarelako. Baizik eta badagoelako orgoian presentzia boteretsu bat, karagarri indartsua, zuri begira, ahots txikiarekin irriz ari den jainko txiki ozpindu talde bat. Kritikariak. Beldurra ematen dizu goizean, sarean, zure liburuaz aurki dezakezun kritikak. 7. gaua esna eman ondoren, erabaki bat hartu duzu. Beldur gehien ematen dizuten, bi kritikariei hots egingo diezu, neutralizatzeko. Bata, Uxue da, zatoz. Uxue, kritikari feminista. Luparekin ez, mikroskopioarekin behatzen dituzu, genero kontuak eta iruzkin errukigabeak publikatzen dituzu berrian. Eta zuk, Ane, ez duzu uste, zure novela bere galbae zure ustez estutik iragan daitekenik. Bestea, Maialen da. Kritikari underground, makarra, snob, outsider eta transgresorena. Berak markatzen du zer den moderno eta zerrez euskal literaturan. Eta zuk, Ane, ez duzu uste zure novela bereziki apurtzaila denik. Izan ere, konstiente zara duen alkanfor usainaz. Bilak alabiak beldurgarriak. Eta esan bezala, goizean, haiekin jarri zara harremanetan. Haiek neutralizatu, seduzitu, erosi nahi izan dituzu. Artista zara horretan ere. Uxue degu kritikaria, lupatxo baten jabea, berrian jadan neri buruzko, iruzkin sortak grabea, feministetan feministena bate akatsik gabea, gauza bat soilik ahaztu zaizu, gauza bat soilik ahaztu zaizu, zer den sororidadea. Maitalea taura obra ikusi, eta han joan nintzen bila, nire kautako ongi egin nun, irakurketa isila, behingoz bikote lesbiana bat, normala eta biribila, eta zergatik amaitu
zergatik amaitu behartzun tragedia baten hila. Maialenentzat ere banuen dei goiztiar bat gordea, betiko legez nahiko zakarki erantzuna dit ordea, jakin ezazu zure ondoan naiz zaharra eta pobrea, nik naita ere ezin dut izan, nik naita ere ezin dut izan, zuzeran bezain pogrea. Lesbianak ta transgeneroa progresismoan eskera, gero drogak ta gau ilunena oigabe ezer ezkera. Ane ni nauzu abanguardia eta zu beti bezpera. Gaur egun bueltan hipsterra, gaur egun bueltan hipsterra da Zaldibiko euskera. Zaldibiarrez erantzun behar, beraz gaur zuen puntuak, ta uxueri berriz deitzean, eskatu behar kontuak, biak albora utzi beharko ala dio talentuak, zuek zertzerate kritikariak, zuek zertzerate kritikariak, edo idazle frustratuak. Lehen izan zen sarri ugarte, aditz trinkotan oparo, ondoren julegoiko etxea, apurtzailea zeharo, eta berriki Katjalin Miner datoz gero eta gehiago. Pena da baina zure nobelan, pena da baina zure nobelan, ezer berririk ez dago. Olakorikan ez du idatzi, atxagak edota larri, sarri, literatura beharko luke horren beste kontu larrik, telefonoa utzi behar dut ez daukat zure beharrik, lehen beldurra sortzen zenidan, lehen beldurra sortzen zenidan, gaur azkurea